Hasieran pixkat kosta da jendea gerturatzea, baina nik uste duen pixkanaka aidala jendea hurbiltzen, egualdiare pixkat ebilak lasaitasun pixkat eman digut bitxe, bueno, 1200 inguru, eta guenik beste 300 bat falta zaizkigu 1500 lortzeko diala behar dikeunak galdeketa inalizateko gazterian. Epea dauka hau San Juanetan, San Juanak baino lehen lortu behar ditugu. Madriden aurkeztu behar ditugu, notario baten aurrian, 1500 dauzkabula, 10 asteren epean, 10 aste horiek bukatzeia justo kale txikiko festetan. Sinatzeak esan nahi du, erabakitzeko eskubidea izan nahi degula, eta alde batera edo bestera, etorkizun bat edo beste, ba nahi degula kontsultatua izatea.